Kaixo, bideogida honetan ikusiko dugu Zinbratik, orain arteko gure posta zerbitzutik, karboniorako bideo honetan, ze aldaketa edo ze diferentzi txiki dauden ezarpenak izeneko aukeran, bai, ajustez izeneko aukera hortan. Ez da gehiegi izango, baina aipatu besteik ez dut bingo eta listo. Badazkeolako bideogida gehiago, bien arteko desberdintasunek ikusteko. Orduan, hemen ezkerta daukezue posta, gure posta Zinbra, orain artekoa, eta hemen daukezue obespenak izeneko atala. Obespenak izeneko atal hontan, hainbat subatal edo azpiatal aurkituko dituzue. Hemen kasu honetan, hainbat bideogidatan aipatzen bezala, Zinbran horizontalki azaltzeien bezala bertako aukerak, karbonion vertikalki agertuko zaizkio hemen ezkerreta. Orduan, beraz, obespenak edo ajustez hemen azpin izango dugu. Hemen. Sakatu eta listo. Aipatu baita ere, karbonio euskeratzen nahi gehala, eta euskeratu bezain pronto, dena euskeraz izango deula. Orduan, pareko iteko pixkat, hemen Zinbran orokorra izeneko aukera badeu, eta hemen izango litzake ajustez generales izeneko aukera. Bitan berdin. Hemen ikusten zerrenda luzegoa dela Zinbran eta hemen motzagoa dela. Gero beste bat izango dugu kontuak izenekoa eta beste hainbeste gertatuko zaigu hemen karbonion. Kuentas, kontuak. Baita hemen pertsonak edo rolak edo profilak sortzeko aukera ematen den. Aurreago beste bideogida baten ikusiko dugu ezarpen hauek sakonago. Guain beste gabe da diferentzien nun agertzean, nun dauketen lanitea Zinbran eta nun lanitea dauketen karbonion gure ezarpenak aldatzeko. Gero dakeu beste bat hemen mails izenekoa, da posta izenekoa, eta hemen dakeu posta izenekoa, baina zuek jakitearen mails hau, ze badirudi hemen karbonion aukera gutxiko daudela, baina mails hontan agertuko zaizkio bat posta beha, iragazkik hemen mailsen azalduko zaizkio hemen beran, iragazki bat izango litzake, nahi bali bat korreo jakin batzuk, karpeta jakin batea pasarazi automatikoki o dana dala, sinadurak hemen dakeun sinadurak, hemen mails honetan agertuko zizkiu, hemen dakeu atal hontan, iragazkiak esan dut, posta esan dut, eta azkenik helbide fidagarriak baita ere, hemen azalduko zaizkio. Orduan ikustezue mails izeneko, karboniko mails izeneko aukera honek, azpi atal honek, Zinbrako lau atal hartzen ditula bere baitan. Gero, kontaktuak eta kontaktos, kasu honetan berdin edie, eta gero hemen egutegi azaltzea eta hemen etzaigo azaltzen egutegi honetan, baditugu hainbeste hainbat aukera eta gure kasuan hauek barkatu egutegin azaltzeigu, liatzen nahi nintzen. Egutegi egutegi hemen dakeu eta hemen dakeu kalendario izenekoa, berdinek bik. Eta esan nahi izan bakarri izan partekatzen aukera. Hemen partekatzen aukera ikustezuna, ikustea zer da nirekin partekatuta honik ze partekatzeten, adibidez egutegitan, jongo ganitzeke hemen ez dago aukera hori ikusteko, ez daket partekatzen aukera hori ikusteko zek, baina hortako jongo nitzeke adibidez kalendarioa, eta hemen bauzket gezi batzuk barruaka, hau da ezkerreak adijoaztenak, norek nun esatet nirekin partekatutako egutegik zeintzuien, eta eskubiakoa nik zeinekin partekatzeten azaltzeien aukerak. Orduan, ikuste zuen nahiko antzeko diela, bai Zinbrako obespenak eta baita ere karbonioko ajustek.